Kaixo, bideo gidea honetan, ebaluazio eta feedbackari buruzko hainbat kontzeptu ikusiko ditugu, eta kontzeptuak ez ezik, berari lotutako teknologia digitalak. Zehazki, ebaluazio diagnostikoan, formatiboan eta batutzailean. Hemen ez aurkibidea, lasaiago ikusi nahi bali mazue zeri buruz hitz egingo dugun bideo honetan. Eta orduan, asgaitezen pixkat testu ingurua azaltzen. Orduan, dakizuen bezala, ebaluazio mota desberdinak baditugu, diagnostikoa, formatiboa eta batutzailea, eta teknologia digitalak, kasu honetan, ebaluazio mota desberdinetako, jarduera mota desberdinek, estrategia desberdinak, metodologia desberdinak, sortzen, egikaritzen, laguntzen digute. Orduan, atal honetan, landukoan gaitasuna, da zati bat, ez da gaitasun osoa, zati bat izango litzeke ebaluazio estrategiak izenekoa, da irakasleen gaitasun digitala, ebaluazio estrategiak izenekoa landuko deu hemen. Orduan, ebaluazio diagnostikoa lehen aipatu bezala, nebali mazue irakurri zuen kasa bere definizioa, baina izango litzeke erronka bat hasi aurretik, edo gai bat hasi aurretik, edo dana dala, ikasleak ikasleen aurre ezagutzai jakiteko ebaluazio mota bat, jakiteko nun dauden. Ebaluazio formatiboan, adibidez, irakaskuntza prozese hobetzeko erabiltzen den ebaluazioa, adibidez, erronka baten hasieran, ebaluazio bera erronka baten erdialdean, eta ebaluazio bera da galdera berdinek ebaluazio bukeran, ikusteko gelako jarduera hori balio diguten gure ezagutzak edo gure erronka hori aurrea eramaten, eta ikuste bali bat ez duela balio bada gelako jarduera hori berrantolatu edo egokitzeko. Eta ezkenik ebaluazio batutzailea denok ezatzeguna baitaren, nun ikasleei ebaluazio ostean kalifikazio bat jartzen diegun. Orduan, hiru ebaluazio mota hauentzako, baditugu hainbat teknologia, erabilitzakegu hainbat teknologia digital, hor daukezue alde batetiken Moodleko galdetegiak, baina baita ere badaude hemen jarriteu Mentimeter, bozka bidez edo galderak eta zeak sortzeko. Quizzes hor daukezu baita erraminta, Kahoota hor daukezu erraminta, baina ezaztu ez dara Google Workspace-eko Forms eta baita ere Office 365 Kasuntan ez deuz zehaztuko ze ebaluazio motarako, baina posible da bai diagnostikorako, bai formatiborako eta baita ere batutzailerako erabiltzea erraminta hauek. Nazko beste jarduera batzuk nahiko interesgarrik baita ere, eta joku bidez adierazten dienak, eta da H5P jarduera. Kasu honetan, adibidez Moodlen erabat txertatuta dauden jarduera die, eta ikaslearen arrasto digitala ebaluaziorako gusten dutenak, eta adibidez baditugu jolas modukok, hemen dekzuen Drag the Words izeneko jarduera motal, nun testu batean hitz batzuk faltako zaizkigun, eta arrastratu beharko ditudan hitzoiek bere txoko edo espazio egokia. Badaukzu beste bat mota bat, sort paragraphs izenekoa, nun, imagina ezagun jarduera bat, prozedura bat, gelan edo tailarren jokatzekoan, nun dauden pauso batzuk, lehenengo pausoa adibidez tornu baten, ez dakiz zer dan, gero bigarren hau da, hirugarren hau da, laugarren hau da, modu desordenatun ateratzeizkit, eta ordenen jartzea. Edo bideo interaktibok baita ere ez, nik bideo bat ikustaraztea ikasleei eta tarten galderak sartzea, gero galdera hauen notak edo kalifikazioak lortzeko. Edo ikustezu hemen baita ere Find the Words, klasikoa da, edo justu sort the paragraphs honen oso antzekoa, imagenak sekuentziatzea, izan ordez testu bidez, hemen imagenan bidez prozedimentu bat batetik adibidez 10garrenea, pauso guztik ondo sailkatzea. Hemen orduan H5P motako jarduerak oso lagungarrik izango zaizkigu ebaluaziorako.
Gero baita ere, hainbat ingurunetan eta gure lanbide heziketan nola ez, hemen ikusi duzu alde batetik simulagailu, makina realetan edo lan egin beharren, baditugu hainbat simulagailu, ebaluazio batutzailean, adibidez, erabiltzeko, kalifikazio bat, makina realetan edo tailerren erabili beharren, simulagailuk. Eta simulagailuk lehendiken lan ite balima genuen, gaur egun, nola ez, errealitatea areagotua, errealitatea virtuala, pues, entorno hauek denak erabilitzazkegula baita ere ebaluazio batutzaile horren, ez? Ikasle horren ezagutzak ebaluatu eta kalifikatzeko. Baita ere, hizkuntzen ikaskuntzan, adibidez gure prestakuntza ziklotan ingelerako, audio eta bideoen erabilpenak ze garrantzia ardezakeen ebaluazio batutzailean. Ikasle bat izan zerbait grabatzeko, baina bakarrik hizkuntzetan, bestela de bai, ez? Eta hor, evidentzi gisa erabili audio grabazio edo bideoi, ebaluaziorako. Horren ikustezu herramienta mota desberdinek baditugula, eta nola ez, baditugu baita ere guk irakasle bezala gure notak kalifikazioak erregistratzeko hainbat aplikazio administrazioa gure kasuan Eusko Jaurlaritzak gure eskua jartzizkiunak eta baita ere erabili behar ditugunak. Adibidez, kasu honetan da, notak eta faltak izeneko aplikazioa, nun bertan jartziten gure ikasleen kalifikazioak. Orduan ikustezue, hainbat aplikazio, erabilpen mota desberdinetako ebaluazioaren barruan.